Hasiko gara bigarren maila inguruarekin. Orain landu egingo dugun ezagua, orain arte erronkei buruz egon gara hitz egiten, bai, aldaketa demografikoa, migrazioak, eta bar nazioartze ekimenduarekin daukaten erlazioa, zelako erronkak, ez? Eta horre esan dugu eztabaida interesgarri bat. Eta orain prestatuta daukaguna da, aurrera begira. Baita ere hori asko komentatu egin da hitzarte desberdinetan, eta aurrera begira zelan eraiki egingo dira, edo ze terminoetan eraiki beharko lirateke, zelako aukerak daude, nazioarekiko atxikimendu prozesuak eraikitzeko, ez? Horretarako, hiru hizlari ditugu, alde batetik Maia Alberdi daukagu, bera gizarte langilea da, Euskal Herriko Unibertsitatean ikerlaria da, eta baita ere, soberotasunak Europako herrietan barkatu masterra egindako ikaslea da. Bera badabil bere tesi doktorala egiten, horretarako Eusko Jaurlaritzaren beka bat lortu egin du, parte hartu ikerketa taldean dabil, eta, feminismoa, emakume abertzaleak eta nazioaren inguruan ikertzen dabil. Gero, Arginen ur daukagu gukiari daukagu gurekin, lege aholkularia da, zuzenbidean lizentziatua eta ekonomiketan ere, eta bera dator, horrelako esperientzia pertsonal bat, horregatik komentatu egin genionez, bere esperientzia pertsonalari buruz hitz egitera plantetuko dizkiogun galderan inguruan. Eta bukatzeko, gurekin Xabier Iraola daukagu, Sortuko Nazio Kontseiluko kidea da, eta herrigintza arloan dabil lan egiten, eta baita ere horren inguruan hitz egingo dugu. Horra lehen esan da, lehen egin dugun bezala, galdera batzuk planteatuko dizkiet, eta horrelako mahai inguru logika bat landuko dugu. Mailerekin hasiko naiz. Datuek esaten dute, orokorrean nazioartze ekimendua, hemen Asierrek erakutsi dizkigun datuetan, nazioartze ekimenduaren intentsitatean, agian gazteek nazioartze ekimendu basuagoa daukate, baina datuak orokorretan begiratzen baldin badugu, gazteen artean nazioartze ekimendua handiagoa da. Kontua izango litzateke galdetzea, beste belaunaldi batzuekin alderatuta, baita hemen gaia atera egin delako, beste belaunaldi batzuekin alderatuta, gaztek zertan uste duzu irudikatzen dutela edo eraikitzen dutela nazioartze ekimendu hori. Gazte baten ikuspuntutik, nazioartze ekimendu hau zelan eraikitzen da? Erantzun baino lehen eskerrik asko mahai ingurunetan parte hartzeko gonbidatzeagatik. Nik apunteak ekarri ditut eta erabiliko ditut galdera denak erantzuteko. Orokorrean nik uste dut belaunaldien aldean gero eta arrakala handiagoa dagoela, ez? Aldaketa asko gertatzen ari direla eta gazteok erreferente, bizipen eta espektatiba ezberdinak ditugula, eta horrek zuzenen eragiten duela nazio atxikimenduari dagokionez ere, ez? Piskat teoriara jota, nazioaren definizio bat ematen du Andersonek eta honek esaten du nazioa dela lurralde batean euren burua politikoki subirano irudikatzen duen komunitate bat. Ez? Irudikatutako komunitate kontzeptu hori erabiltzen du egin batean nazio txikieneko kidek ere ez dutelako sekula nazio horretako kide guztiak ezagutuko, ez ikusiko, ez entzungo, baina euren buruan bakoitzak irudikatuko du komunitate bat. Halere pentsatu genezake, irudikatzeko modu horiek ezberdinak izan daitezkela. Eta badakigu gaur egungo testuinguruak ez daukala duela 50 urteko testuinguruarekin zer ikusirik, eta azkartasun hau ikusita pentsa genezake hemendik 10 urtetara ere testuingurua oso bestelakoa izango dela, eta testuingurua aldatze soil horrek nazio atxikimendurako elementuak ere aldatzea dakarrez. Euskal Mugimendu Nazionalistara jotzen badugu, horrez azaldu dugu Pakok, nola hasiera baten arrazari edotniari lotzen zitzaion nazio atxikimendua, ondoren euskarari edo euskal kulturari, eta hori aldatzen doala, eta
hala ere beti daudela oinarrian elementu batzuk, historia, lurraldea, politika hor mantentzen direnak, baina dinamika bat ikusi dezakegu. Julen Zabalok esaten du nazioa ulertzeko modua aldatu egin dela, ez da nola modu esentzialista baten ulertzetik, euskal nazioa berdin euskera, modu subjektiboago batera edo pasagarela, ez, borondatean oinarrituta, eta momentuko behar eta ohituretara edo egokituta, eta horri lotuta ulertu behar dugu nazioa dela kontzeptu dinamiko bat, eta testuinguruaren arabera moldatzen doala, ez? Nazionalismoek moldatu egiten dutela hori testuinguruaren arabera. Beste gai bat uste dut eta gutxi hitz egiten dena da, testuinguruaz gain, hortan eragina dutela ere gorputzak eta espazioak, ez? Osea, feminismoak hainbeste aipatzen duen interseksionalitatearen teoriara jotzen badugu, ez? Logikoa da pentsatzea, nazioa modu ezberdinan irudikatuko dela, segun eta ze gorputz eta ze espazioetatik irudikatzen den. Orduan, nazio atxikimendurako elementuak ezberdinak izango dira noski, adinaren arabera ere, ez? Eta hor, belaunaldien artean ezberdintasunak egongo dira nazioa irudikatzerako orduan eta atxikimendurako elementuak identifikatzerako orduan. Orduan, galderari holan 3 puntutan erantzutearen, esango nuke, alde batetik, gaztetan erradikalagoak izan garela, ez? Bai, atxikimenduari dagokionez, gorrotuari dagokionez, identitateak sendotze edo gogortze momentu horretan komunitatearen parte izateko behar hori edo indartsuagoa dela gazte garaian eta horrek hori izan daitekela arrazoi bat. Gainera, gaur egunez digitalizazioaren eta globalizazioaren mundu honetan bestelako marko batzuk sortzen dira, nazioa egunero elikatu behar den zerbait da eta azken finean egunero elikatzen gaituen hori beste marko bat bada, gure marko propioa lausotuz doa, ez? Eta hor, bai sortzen dela, gure identitatea indartzeko behar bat, edo hori uste dut gaztetan gehiago antzeman daitekela, eta orduan, arrazoi bat izango litzateke hori. Identitatea indartu behar sentitzen dela gazteetan indartsuago, ez? Komunitatearen parte sentitu behar hori. Gero, bigarrenik, esango nuke, gaur egun erronka ugari mai gaineratu zaizkigula, ez? Arazo eta behar berriak sortu direla, berriak edo zein berriak batzuk, baina gaztei zuzenean eragiten die etxe bizitza arazoak, prekarietateak, zaintza krisiak, krisi klimatikoak, demografia aldaketak, eskuineko reakzioek, kosmopolitismoak, horrek denak zuzenean eragiten die digu gaztei, baina aldi berean egoerari erantzuteko behar eta nahi batek ere, ez? Eta orduan, testuinguru horretan uste dut logikoa dela pentsatzea atxikimendu elementuetako bat izango dela komunitateak eta politika publiko sendoek eskin aldiguten segurtasun bat. Horrela, bigarren elementu edo izango litzateke hori, ez ongizateari loturik joango litzatekena, bai sozial, ekonomiko eta kolektiboari. Eta hirugarren puntua eta azkena, uste gazten artean ere eragin handia izaten ari direla, mugimendu globalak diren feminismoa eta ekologismoa bezalakoak, ez? Eta hauek bihurtzen ari direla tresna ere nazioa atxikimendurako. Hori, nazioek azkenean sentimendu iraunkorrak behar dituzte nazionalismo proiektuek gero estatu bat ere ekin nahi badute, eta sentimendu iraunkor horiek mugimendu potentei lotuta joan behar dira, eta utopiak erabiltzen dira gaur egun asko, ez? Uste dut gaur egun feminismoa dela utopiak eraikitzen ari den mugimendu nagusia Euskal Herrian, eta horrek ere gazteengan atxikimendu elementu handia sor dezakela, edo atxikimendu elementuetako bat izan aldera. Horran ondorio bezala. Uste dut, atxikimendurako elementuak aldatzen doazela, baina aldatu baino gehiago lehentasuna dela aldatzen dena. Elementu historikoek indarra eukitzen jarraitzen dute, baina bestelako elementu batzuk gehitzen zaizkio egoera honetan, izan dituzke ekologismoa, feminismoa, ongizatea eta abar, baina hori, aldaketa nagusia elementu zurrun edo objektibo horietatik pasatu garera testuinguruaren, gorputzaren eta espazioaren arabera nazioak irudikatzen direla ulertzera, eta beraz, horren arabera eta ezaugarri desberdin arabera ezberdin irudikatuko ditugula ikustera edo onartzen. Oso ondo. Argine,
asko hitz egin dugu horreko hitzalditan eta mai inguruan, baina argi dago migrazioak sortutako aniztasun kulturalak euskal nazioarekiko atxikimendu prozesuan eragina duela, ez? Nola esango zenuke jatorri atzerritarreko pertsona bat, bai kanpotik etorritakoa, edo bertan jaioa, baina familia migratzaile batean hasi egin dena, nola esango zenuke eraikitzen duela Euskal Herriarekiko atxikimendua? Galderari heldu aurretik, nahi nuke eman apur bat kontestua zergatik nagoen ni hemen, Argine, Nur, Kiari, Martina Antoniana, dira nire izena eta bizenak. Nire aita tuniziarra da, nire ama Arabako mendialdekoa, eskola publikora bidali gituzten ni eta nire aizpak, D ereduan ikasi dugu, nire gurasoek ez dakit euskeraz, baina bai badakite eta bazekiten, kultura minoritarioan eta hizkuntza minoritarioa besa behar duela eta sustatu egin behar dela. Orduan proiektu hori edo ideia horiekin bai hasi garela, ez eta bereiek euskeraz ez dakit. Ni orain arte, edo 3 urtera arte, ez naiz inoiz emakume arrazializatu bat bezala irakurri izan. Oindela 3 urte, izan zen lehenengo aldia, etorri zitzaidala ausokide batek, eta ez dut oroitzen ez da galdera, baina hasi zen esanez, zu emakume arrazializatu bezala, emakume arrazializatua naiz, eta hori, eta zergatik, ez? Eta gero etxerik etorri zitzaidan dela 2 aste, 2 hilabete edo, eta kontu berdinarekin, ez? Orduan horrela irakurtzen hasi naiz, 33 urte ditut, 30 urte arte edo inoiz ez, eta orain horrela irakurtzen nauzue edo naute. Orduan, etxenikek lehen ere diapositiba batean, lehenengoetan, galdetzen zuen nongoa sentitzen zaren galdera erantzuteko hainbat erantzun, hainbat portzentaiekin, ez? Euskal Herrikoa, Napartarra, Frantzia, Espainia, eta hor behan, zegoen 100%, Euskal Herritarra eta beste, ni hor nago, Euskal Herritarra eta Tunisiarra naiz, eta justo azpian, 23 edo 24ak esaten zuen beste. Orduan, nire hausnarketa da, zergatik 23 horrek da beste, eta ez nire 100 batera etorri eta Euskal Herritar eta beste ez dira identifikatzen. Orduan, honekin, arrazializazioa hitzarekin oso haserrenago, zuekin ere konpartitzen dut hau, nire diskurtsoa apur bat honekin lotura duelako, hasieratik edo hasteko pertsonari gabeko adizkia erabiltzen dugulako, arrazializatua. Orduan, erantzukizuna eterrean geratzen da, ni ez naiz arrazista, zu zara arrazializatua. Orduan, fokoa ez dugu guregan jartzen, gu arrazakeria gauzatzen dugunengan jartzen, baizik eta arrazializatua dagoen objektuan. Honek zer egiten du gure, edo zuen jastak indela itzegin, privilegio txuriak ez errebisatu. Ez ditugu errebisatzen eta fokoa akats batean edo egoera beste batean jartzen dugu. Galderari helduko diot. Nola esango zenuke jatorri atzerritako pertsona bat eraikitzen duela Euskal Herriarekiko atxikimendua. Eta galderak berriz ere haserretu egiten hau. Zer da, lehenengo aldian nire bizitzan, nik ez dut sekula kuestionatu Euskal Herritarra naizenik eta Euskal Herriarekiko nire atxikimendua. Eta galdera hori da. Ni esan malde hor da, ni galderan sartzen naiz, nire aita tuniziarra da, eta arrazializazioaren partetik nago hemen. Eta da, lehenengo aldiz, pentsatu behar duena hau, eta zergatik kuestionatzen diazu. Zergatik kuestionatzen da, zergatik gaude diskurtso horrekin. Eta uste dut paternalismotik jotzen dugulako dela. Arrazializazioa paternalismotik, eta askotan, ikuspegi paternalistatik aplikatzen da.
Eta horrek egiten du harreman botere bat sortzea arrazializazioa prozesuak kudeatzen duten subjektuen artean eta arrazializatuak direnen artean. Eta arrazializazioa etiketa edo sailkapen moduan erabiltzen dugunean, identitatea arautzen dien irudi bat inposatzen diegu arrazializatzen ditugun pertsonei. Orduan, paternalismotik erabiltzen den arrazializazio hau, gainera, ustezko gabezi bat edo akats bat konpontzera dator nolabait gizartean integratzeko oztopo giza planteatzen delako ezaugarri etnikoak edo jatorri desberdintasunak. Eta honek identitate euskalduna eraikitzeko prozesuan parte hartzeko zailtasun handiak dakartza. Beste edo kanpotik datorren gisa ikusten ditugun talde arrazializatuak, ikusten ditugu talde arrazializatu hauek, eta horrela euskal identitatearekin bat egin nahi izatean, ez da modu naturalean egiten, ni egin nuen bezala, orain arte, baizik eta baldintzapenean sartzen dira, edo sartzen ditugu nazio proiektuan. Bukatuko dut honekin, baina Euskal Herrian arrazializazioa paternalismotik erabiltzea gizarte ikuspegi kolonialista bat mantentzea da. Non kanpokoak laguntzarekin edo asimilazioaren bitartez bilakatuko ditugun benetako euskaldunak. Eta uste dut pentsamendu edo aproximazio hori baztertu behar dugula euskal nortasunaren eraikuntza modernoan berdintasunetik eta elkartasunetik eraikitzeko benetako inklusio era batean. Eskerrik asko. Neoliberalismoaren hazkunde garai honetan, bai, ez bakarrik ikuspuntu ekonomiko batetatik, baina baita ere neoliberalismoa ja aspektu antropologiko kulturaletan zelan edatzen ari den, bai. Testuinguru honetan, global honetan, zin puntura arte beharrezkoa da identitatearen edo nortasunaren auzia nazio atzekimenduan. Egun ondenoi, eta eskerrik asko ere gonbidapenagatik. Plazera da hemen egotea, eta zerbio zentzutea ere bai, eta zuekin partekatu ezatea mai inguru hau. Egia esan, lehenengo galderek erantzunak oso interesgarriak zaizkit, eta esango duanarekin ikustet oso bat datozela mairen gogoan. Azkena hitz egitea daukan izantasuna da, ez errepikatzea zail bilakatzen dela, eta egia da, esateko dituan gauza asko jadanik izan direla, orduan, saiatuko naiz hori guztiak benetik pasatzen, eta gutxienez, ideia argi batzukin hemendik ateratzen ahalegintzen, ez. Egia guri, gure maien guran izenburua aukerak ziela, eta igual aukerez hitzeak egiterako momentuan, batzuk edo beste pentsatu dezakete, agian xaloegia garela, eta gainera gazten bandoan sartu getuzten ez, retire gaztasunari ez, xalotasuna potzen zaionez, emezake xaloa garela, baina nik kontrara esango nuke, aukerez hitz egiteak gaurko honetan ematen digula baikortasuna ekartzeko aukera, eta gaztei ez, errebeldia lotzen zaienez, nik uste baikortasuna eta esperantza ere lotzen zaigula, eta nik uste hortik hitz egin nahiko nuke bintzat gaurko. Arkaitz, egiten ez duen galdera lotuta, nik uste lehenengo galdera egin behar digula gure buruari, igual oinarrizkoa dena, eta gaur goizan zer oraindik gure buruari galdetu ez dioguna, baina uste galdetu behar diguna, eta da, gure ustez oraindik mundu honetan nazio atxikimenduak operatzen du. Galdera pertinentea, ez ari gara nazio atxikimendu hitz egiten, baina uste dugu nazio atxikimenduak operatzen jarraitzen duela, edo badela nolabait atxikimendu mota bat kapaz dena
nolabait jendartearen atxikimendua biltzeko, uste hori dela egin behar dugun lehen galdera. Horregatuko dizuet, erantzuna baiezkoa dela. Baina hori justifikatzeko bi ideia ekarri ditut, bi adibide, eta bukaeran ondorio bat edo ataka bat, nire ustez, kargu izontan, zehar lerro bezala egon dena presente denbora guzti. Lehen baieztapena, nik uste evidentea dela, baina zalantzari gabe nazio atxikimenduak, nazionalismoek, abertzaletasunak oroar, izugarrizko potentzial, artikulazio politikorako izugarrizko potentziala daukan mugimendu politikoa dira, eta are gehiago esan dugu, ziur asko humanidadearen historia edo azkeneko mendea gutxienez ezin dira ulertu nazio atxikimendua, abertzaletasuna, nazionalismoa ditu nahi zuen bezala kontuan hartu gabe, esango nuke kasik azkeneko bi mendetako historia nazio atxikimenduek eta nazionalismoa markatu dutela, eta uste dut gaur egun ere, 20. mende honetan, gara ordena gaur egun honetan, uste dut nazio atxikimenduak forma batera eta beste forma ezberdinetara, eta nik uste Argine eta Maik oso ondo azaldu dutela hori, baina oraindik ere gutako bakoitzarengan operatzen jarraitzen duela, ez da, ez intensiarekin, atxikimendu horretan ze elementu gaientzen diren da zer elementu ez, baina nazio atxikimendua izaten jarraitzen dugu, eta gero esan bezala bi adibide jarriko ditut azken asteetan ikusia izan ditugu. Eta bigarren baieztapen bat, apeskat ere arkaitzek galetzen ziren hildotik. Eta da, aipatu da, gero ez da jendarte individualagoetara goazela, neoliberalismoa ekarri duela hori guztia, baina aldi berean egia da neoliberalismoaren krisia. Eta neoliberalismo hori gidatu duen estatu batuaken krisi kontestuetan gaudela. Krisiak, badakizue, esan barrik ez dago, ez du esan nahi, bueltan etorrikoena hobeago izango denik, baina momentu honetan hori krisian dago, eta beraz, horrak esan nahi du, eta badirudi, ere hipotesia bintzat bada, aukera gutxinez egon litekeela, estatu politikek, tokiko politikek, estatu nazioek, estaturik gabeko nazioen, atxikimendu hori, berretorri daitekeela, nolabait, herritarrek izango duten segurtasun beharra ere besteak beste nazio atxikimendurek eman dezakela. Eta egiten zait, hortan, aukera bat irikitzen dela, gero betikoa da, asmatuko da, edo asmatuko, baina aukera hori ondo da. Eta bi adibide aipatuko ditut, bat aipatu da, uste Xabier Ayerdik aipatu dula, lehenengo mahai inguruan, eta da Trump. Trump zerbait baldin bada, nazionalismoaren eredua da, beste gauza da, guri nazionalismo hori zerbitzen zaigun, baina Make America Great Again hori da. Lehenengo Amerika eta gero gaintzeko guztiak. Hori da nazionalismoaren ulerkera itxi bat, baztertzaile bat, nolabait maiakatzen duena abertzaletasun bat beste gaintzeko guztiekin, baina abertzaletasun bat da. Eta atxikimendu bat da, eta segurtasuna ematen du, eta arrakasta bat dauka. Eta bizta. Eta bigarren adibidea jarriko ez, eta hau, igual, ni ikusi nuen bideo batean mintzat, eta da, País Valencian diren katastrofe guzti horren barruan, ni ikusi nuen bideoa momentu batean kale bat garbitzen ari ziren bat herritar, eta momentuan geratu ziren, bildu ziren beraien baitara, eta País Valenciako eserkia bestu zuten, momentu batean. Eta horre zer pentsatu eman ziren, eta esan nuen, ostra, holako katastrofe baten garaia, herritarrak bildu geratu eta abesten duten abestia beraien eserkia baldin bada, badago ere beste atxikimendu mota bat, ez? Balio solidario loturikoa, komunidade loturikoa, lurrai loturikoa, bertako komunidade herritarrai loturikoa, eta uste horrek ere, izan zakela potentzial zua. Beraz, hau esan da, eta plantatuko dut, nire ustez, momentu honetan dago izan zehar aurkeztu den ataka nagusia, nik eta sumatzen dudana, eta netzako despejatu behar deguna. Eta da, nire ustez, baldintzak egon badaude eta egongo dira, nazio atxikimendua berdin hartzeko, edo indartzeko, baina uste dut, gaudela kontestu batean, non jokoan dagoena den, hori egingo den termino baztertzaile itxietan, edo egingo dugun termino iriki eta zabaletan. Eta uste dut hor gaudela. Eta Xabier Ayerdik uste dut hori bitan edo iradoki duela, eta nik ulertu bali maderetzat, nik horrela ulertu diot, ez? Eta uste dut hori dela, momentu honetan, Euskal Abertzaletasunak, deitu nahi zuen bezala, parez pare daukan ataka nagusia eta erronka nagusia. Ni bat nator,
esan den bezala horreko mahai inguruan, neurri zehatzak beharko diela, zalantzari gabe, eta itxi beharrean neurri zehatz horiek planteatzera, ze egia da erronkak oso sendoa diela eta izugarrizko esku hartza eskatuko dutela, baina uste bagaudela zoritxarrez prebioa baden gogoeta batean. Eta gogoeta da, neurri zehatz horiek ze marko politiko ideologikoan arabera hartuko ditu. Eta uste importantea dela. Eta gero, bigarren eta hirugarren galderetan, saiatuko naiz, hori botan sartzen. Bai, neska gazten artean, feminismoak eragina du atxikimenduaren eraikuntza horretan, edo atxikimendu horren nolakotasunean? Lehen esan duten bezala, uste dut zalantzarik gabe baiet, ez? Uste dut Euskal Herrian feminismoak neska gaztei aukera bat eskaintzen diela, ez? Ikusita munduak ze martxa dakarren helduleku bat da, eta hori feminismoa gaur egun ari da, euskal nazionalismoa berpentsatzen, ari da estrategia berriak sortzen, iruditegi berriak, helburu politiko berriak, esaten da ez, feminismoak ematen dizkigula errealitatea ulertzeko tresna berriak eta esan dezakegun nazioa bere ulertzeko ere beste modu bat, edo beste modu batzuk planteatzen dituela. Hau pixkatan ere sentsazio, baina esango nuke gaur egun Euskal Herrian neska gazte gehienak feminismotik hurbiltzen direla, bai herri mugimenduetara eta bai militantzia eremuetara. Eta nik uste dut horren arrazoi nagusia hori dela, ari dela utopiak lantzen, feminismoari da utopiak sortzen, elikatzen, mai gaineratzen, eta utopia horiek dira mobilizatzeko arrazoi bat ematen dutenak, estrategiak garatzeko motibo bat ematen dutenak, eta hori gaur egun Euskal Herrian feminismoak egiten du. Gero, egia da ere, azken finean gero eta bazterragoetara jo, erantzune radikalagoak sortu hori direla, batez ere bazterrak direlako, bai krisi klimatikoa, bai zaintza krisia, bai krisi sistemikoa oro harrez, gehien gorpuzten dituztenak, eta beraz, horren aurrean bi aukera agertzen zaizkiela, ez? Alde batetik distopia, eta prestatuko gara katastroferako, eta itxarongo dugu noiz etortzen den, eta beste aldetik da utopiak eraikitzea, eta estrategiak pentsatzea, eta antolatzea eta mobilizatzea horretarako. Orduan, uste dut adibide oso argia dela, larun bat honetan laudion egingo diren emakume abertzaleen topaketa feministetan landuko direla hori ez, trantsizio feminista, etorkizun desiragarriak irudikatzeko prozesua, eta uste dut hori bai dela atxikimendurako elementu oso handi bat, eta neska gaztei ematen dira motivazio bat horretan jarraitzeko. Piskat gaia kokatze aldera, uste dut garrantzitsua dela kontuan hartzea emakumeek beti izan dutela harreman gatazkatsua nazionalismoekin, ez? Baita erresistentzian edo kolonialismoaren aurka egon direnekin ere. Azkenean, emakumeak beti egon dira baztertuta mugimendu nazionalistetan, edo, eskaini zaie plano simboliko hago bat, ez? Eta nazioak beti izan dira oso proiektu maskulinoak, nazionalismo prozesuak oso ikuspegi maskulinotik eraiki dira, eta emakumeak hor prozesu horretan edo ikusezin bilakatu dira, edo hori, genero rol horiek jarraituz, eman zaie oso posizio simboliko bat. Baina kontuan hartzeko da, genero eta nazioak biak direla gizartera ikuntza, nazioak ez direla psikokolektiboan existitzen per se ez, instituzioek, eskolak, familiak, elizak erreproduzitzen dute eta eraikitzen dute nazio hori, eta modu berean emakume eta gizon izate horrekin ez, rol sozial eta kultura horiekin. Orduan, biak daude, bai botere harremanek, bai lanen banaketak, bai familiak, bai ekonomiak baldintzatuta, eta hori, ez dira naturalak ez, eraikuntzak dira eraikuntza dinamikoak, eta belaunaldi batetik bestera aldatzen direnak, eta ezaugarrien arabera ere aldatzen direnak, izan etnia, klasea, erlijioa edo dena delakoa. Beraz, ulertu behar dugun nazioa, generoa bezala, harreman termino bat bezala ez, gizona eta emakumea diferentzian ezaugarritzen diren bezala, nazioak ere ez dira bere ezaugarri propioetan definitzen dira bestearekiko diferentzian, eta beraz horrek bi ondorio handi jartzen ditu mahai gainean. Alde batetik, nazioak daudela baldintzak besteen definitzaien arabera, eta bestetik, nazioak batasunaren izenean edo inposatzen duela homogeneitate faltsu baten ideia, eta hori erreala izateko edo definitzen dituela genero eta sexu arauak besteak beste.
hori dena gertatzen da nazioak eta nazionalismoak espazio publikoetan eztabaidatzen direlako, eta bat emanek aipatzen duen kontratu sexualari jarraituz, badakigulako emakumeak esparru pribatura mugatu gaituztela, eta badirudiera esparru hori ez dela politikoa. Eta horrek duen ondorio nagusiena da, emakumeek nazioa bizitzeko duten moduan ere eragin handia izan duela horrek, ez? Eta gainera horrek gehitzen badiogu, nazioek ezarri zutela familia eta etxe heteropatriarkala estatuaren oinarrizko sozio-ekonomiko gisa, jabetzaren erentziarako oinarri gisa, eta gainera estatuaren sorrera moderno horretan normalizatu zirela bai binarismoa, erregulatu zela sexualitatea, intimitatearen erregulazioa, monogamia eta abar, arrazoi asko daude emakumeak ukitzeko ikusteko nazioak urruntasun batetik edo bentsat tentsio batzuk sortzeko, ez? Hala ere, hori badakigu 70. hamarkadatik aurrera Euskal Herrian hasten dira hitz egiten zapalkuntza hirukoitzaz, emakumeak ari dira nazionalismoaren barruan eta ibili dira nazionalismoaren barruan eragiten. Batez ere gutxiengo nazionalitako emakumeak saiatu dira feminismo eta nazionalismoarekiko harreman hori lantzen eta sare aipatu izan da nazio askapenarekin batera etorriko dela emakumeen askapena eta emakumeen askapenarekin batera etorriko dela nazio askapena eta hori guztia, baina ezin daukatu harreman hori oso bat askatxoa izan dela, batez ere mugimendu nazionalisten barruan egon direlako bai aurre iritzi eta bai eraso patriarkalak, genero rolak erreproduzitu direlako, borroka nazionalistak zatitzea leporatu izan zaielako sarritan emakumei orain ez da momentu eta horrelakoak izanez, nazionalismoaren helburuak lortu ostean askotan alde batera utzi izan dira feminismotik egindako aldarrikapenak, proiektuan zehar ere sarri bigarren planan geratzen dira emakumeek egiten ditugun aldarrikapenak edo feminismotik egiten direnak, eta horrek eragin du feminismok aktivista asko tentsioan bizitzea nazionalismoekin eta interseksionalitateari lotutako eztabaida askotan ezartzen hasi identitatea zapalkuntza gisa, ez? Txapa honekin amaitzeko nahiko nuke aipatu uste garrantzitsua dela identitate politikei egiten zaien kritika, ez? Kontuan hartu behar dugu identitate hauek, bai generoarena eta bai nazioarena, ez direla estatikoak, ez direla naturalak, eta beraz, lehen esan duan bezala, baldintza materialek eta testuinguruak oso baldintzatuta daudela eta ez direla homogeneoak, ez? Osa, emakume izate hutxagatik ez dago nazio irudikatzeko modu konkretu bat. Osa, emakumeen artean ere identitateak anizak dira eta erabat baldintzatuta daude. Beraz, hori, amaituko esaten uste dutela baietz, feminismoari dela estrategia berriak eraikitzen eta euskal nazionalismo diskurtso berri bat eraikitzen helburu politiko berriak dituena, uste dut, iraganeko errelatoa aldatzen ari diren bezala, aldatzen ari direla ere etorkizuneko estrategia, eta ulertzen badugu komunitatea familiarekin alderatzen badugu ez, badakigu familia barruan zezaila dan identifikatzea indarkeria egoera, botere harremanak, eta bar, zango nuke euskal nazionalismoaren kasuan ere gauzantzeko gertatzen dela ez, kosta egiten zaigula identifikatzea gure proiektu nazionalaren barruan dauden botere harremanak, dauden indarkeriak eta bar, baina feminismoak muturra sartu du horretan bete-betean eta maigaineratu du euskal nazioa ez dela feminista eta ez dela feminista izango, ez bada feminismotik eragiten, eta orduan erabakia hartuta dago eta uste du euskal feminismoak argi duela lidergotza propioz ekingo diola euskal nazionalismoaren baitan eta horre ere uste dut aitortzen, feminismoari dela aitortzen alde batetik orain arte lidergotzat hartu ez dena, ez? Osa, orain arte lidergotza aitortzen zaio boterearen, arrazoiaren eta efizientziaren izenan egiten den guzti horri, baina ez zaio lidergotzarik aitortzen praktikari, emozioari edo maitasunetik egiten den horri, eta feminismoari alde batetik horri aitortza bat, lidergotza horri aitortza bat eskaintzen eta bestetik lidergotza berriak sortzen eta aurrera eramaten. Horren adibide asko aipatu daitezke baita lehia feminista, greba feminista orokorra, agenda aldatzen ari direla, eta beraz, bai. Eskerrik asko. Argine, jatorriak esan dugun bezala, eta komentatu duzun bezala, gainera ikuspuntu dialektiko kontraesarkon horretan, zelako eragina duen atxekimenduan, inkluso batean zure esperientziatik oso ondo esan duzun bezala ez, hau da,
sentitzen ezen nuen desberdintasun bat batean inposatu dizute, bai? Horrela esan dezakegu. Beste alde batetik esan duzu 100% horretan zaudela, ez? Irudikatu den grafiko horretan 100% horretan zaudela. Ikuspuntu honetatik eta zure ikuspuntu propiotik, zure esperientziatik, zure bizipenetatik, zure daukasun ikuspuntu horretatik, atxekimendua zertan oinarri? Euskal Nazioarekiko atxekimendu hori zertan oinarritzen dela edo zertan oinarritzen dela esango zeniguke, eta gustatuko litzaiguke ere jakitea euskarak, behin eta berriro agertu den gai bat da, eta behin eta berriro eztabaidatzen ari den gai bat da, zer rol jokatzen du prozesu horretan? Lehenengo galderari ezin diot erantzun zehatz eta zuzen bat eman, orduan zeharkako erantzun bat ematen saiatuko naiz. Goiz osoan hitz egin da ere, Euskal Herria eraikitzeko prozesua azken hamarkadetan, kultura aniztasunaren markoan kokatua izan dela. Eta egun anistasun kulturalak areagotu egin du erronka hau. Baina ere bai, ematen digu Euskal Herriarekin atxikimenduan nola eraikitzen den berrikusteko aukera bat. Orduan, pertsona arrazalizatuen kasuan, gizarteak ezarri diegun bestea izatearen etiketa pisutsua dago, oso pisutsua. Arrazalizazioak jatorriaren eta itxuraren arabera sailkatzen gaituen markoa dela ulertu behar da, baina arrazismoa ez da fenomeno abstraktu bat. Baizik eta harreman sozialen bidez egituratzen den fenomeno bat. Horrek Euskal Herrian kokatutako pertsona arrazalizatuen kasuan guztiak erronka badakar ere bai. Euskalduntze eta integratze prozesua arrazializazioa saihestuz egin behar delako, bestela ezin da egin. Edo horrela ulertzen duenik. Bestalde, etorkizunera begira ezinbestekoa dela uste dut ere bai kultura aniztasuna aintzat hartzea. Euskal Herria kulturarteko proiektu baten parte bezala irudikatzen badugu, irudikapen honetan norbanako bakoitza bere jatorria edo bere itxura fisikoa alde batera utzita protagonista izan daiteken proiektu bat izan behar da. Baina betan protagonista, ez aliatua, ez dira gure aliatuak, rol protagonista. Eta horretarako, arrazismo egituraren inguruko hausnarketa sakon bat egin behar dugu. Ildo honetatik, Euskal Herria ez litzateke ikusiko etnia, jakin, ario baten eremua bezala, baizik eta anistasunari ongietorria egiten dion komunitate inklusibo bat bezala. Jatorriaren araberako kategorizazioak, baztertzeak bide ematen du identitate euskalduna abizen edo itxura fisikoaren gainetik eraikitzeko. Orduan, nire ustez, Euskal Herriarekiko atxikimendua hizkuntza, hiru termino oso basikoak, baina naiz soziologoa ez da, orduan, hizkuntza, kultur parte hartzea eta herriarekiko elkartasunaren bidez landu egin behar da. Euskara zalantzari gabe, atxikimenduaren eraikuntzan elementu giltzarrietako bat da. Hasieran ere Salvadorrek konpartitu du nola ume beltz horrek etzen horren beltza katalanaz egiten bazuen, eta ezina da, hori errealitate bat dela. Orduan, euskararen erabilera
ez delako soilik hizkuntza komunikazioa, baizik eta identitate elementu sakona ere bada. Eta euskaraz aritzeak Euskal Herrian partaide aktibo izateko aukera ere ematen du. Komunitate batean hizkuntzaren bitartez txertatzeko aukera bat ematen du, eta mugimendu herrikoietan aukera aragabea eta jarretazko eta gainean dagoena. Eskerrik asko. Ze informa izan du azken hamarraldi hauetan Euskal Herrian gailendu den nazioaren atxikimendua, ez? Azken hamarraldi hauetan ze identitate motak eraiki dira, zein ezaugarri zainditu eta zein oinarri utzi ditu gaur egun. Nik uste, eta autuko dute lehen nik utzi duan ariari eta baita ere Maik eta Arginek aipatu duten ari. Nik esango nuke oroar eta gailendu duten hipotesia nola baitela, orain arte azkeneko hamarkada hauetan izan dela irekitasunaren euskal paradigma edo gailendu dena dela abertzaletasun irekiaren zer da hori, zein ari izan ditu, ze ondori utzi dizkigu eta orain nun gaude. Hori da interesgarria. Bueno, hasteko zer da, ikusten zer da horren atzean, eta lehen uste zuzeuk aipatu dezula, galdera batean, kontuan hartu behar dugu, eta hartuko paso zut egin du, abertzaletasunaren historia laburpen bat, baina hor badago momentu bat, eta nik uste ematen dela etaren sorrerarekin, eta etaren sorreraren kontestuan ematen dira bat eztabaidekin, eta hor, etak Euskal Abertzaletasunera ekartzen du nolabait, esan daiteke, hipotesi berritzaile bat, hipotesi irautzaile bat, edo deitu nahi den bezala, ez? Eta hori da, nolabait, oinarria edo abertzalezatearen oinarria borondatean jartzen duela, eta beraz, sujetua a prioriozkoa baino, eraiki egiten den sujetu bat dela, eta abertzaletasuna. Eta horrek uste dut, irekitzen dizkiola abertzaletasunari ate guztiak, eta uste dut, momentu honetan ere, badela oinarri potentat. Ondorioz, abertzaletasun hori eraiki da bi oinarrien gainean, eta hori ezaguna dela, ez? Ardatz soziala, progresista berdinzalea, eta ardatz nazionala, ez? Abertzalea soberanista, ez? Nolabait, irrika nazionala eta irrika soziala, ez? Txakuraren bi aldeen ideia hori, ez? Eta hor, uste Peio Txanden hori irakurria dela, bi horietako bat, nolabait, bazter ustea edo erlatizatzeak, nolabait txingoka ibiltzea bezala dela. Eta uste dut, metafora polita dela, ulertzeko orain ere, nolabait, berrituta, eta gozartuko gara hirugarren galdera batean, baina hor gaudela, ez? Behar dugula, abertzaletasun bat, aldi berean, nazio eraldaketarekin eta eraldaketa prozesuekin lotura izango duena, ez? Jakina da, abertzaletasun hori, hizkunde nazional batekin lotu da, eta hemen esan den bezala hizkuntzaren bereskuraren prozesuarekin, euskal kulturaren garapenarekin, baina horrekin guztiarekin batera, bai izan zela, nolabait, amets handiago baten parte, ez? Amets hori izan zen, oroar, Euskal Herria aske eta berdinzalea eraikitzeko amets hori, ez? Eta hori aldi berean eman da, nolabait, horri lotuta edo beste abertzaletasun batek ere, nolabait, hegoaldeen kasuan, nolabait, instituzionalizazio prozesu berri batek utzitako deitu baldiogu estatu egitura subalternoak baliatuz, alegia EAE eta Nafarroako autonomiek utzitako arrasto horiek ere nolabait operatu dute hamarraldi guztietan, gero sartuko gara horien diagnostikoa zein den eta zer ez den, ez? Eta lehen uste pixka maingua aipatu dela, baina egia da hamarraldi horietan hezkuntza sistemaren garapena, hizkuntza politika eta beste eman direla ere, zalantzari gabe ere mugimendutik eta komunitate gintzatik, baina baita ere, estatu egitu da subalternoien bidez. Zein da horren ondorioa? Eta horren ondorioa, uste den ere, hau ere uste izagera jordik aipatu duela, nik duela aste pare bat irakurri nion Leire Amenabarri, EHUko psikologia fakultateko doktoretza horreko ikerlariari, bera ikertu du pixka bat ez, Euskal Herrian jaiotakoek, nolabait, etorkinen inguruan daukaten iritziaren inguruan ikertu du, eta bere ondorioa bada nolabait, eta
hemen, baina abertzale sentitzen garenok, oroar, irekietasun handiago daukagula adibidez etorkinen inguruan, Espainiar edo Frantziar sentitzen direnek baina. Eta hori, ez da debalde. Eta hori ez da bere kabuz gertatzen. Hori gertatu da, azkeneko 10 aldi hauetan, nire ustez, esan bezala, gailendu delako abertzaletasunaren barruan, hipotesi, irekitasunaren hipotesi bat, zabaltzearen hipotesi bat, eraldaketa soziala edo bestelako vektore identitate berriak ere integratzeko prozesu bat, eta horri esker da hori, eta ez bagera kapaz hori eraberritzeko kontra etorri altzaigu. Eta berez ditutzen naiz, hasian planteatu duen ataka berdina da. Eta da, bagera kapaz, uneak eta momentuak planteatzen dizkiogun erronke termino ireki eta solidarietan erantzuten, gailenduko dena da, bestea. Da, komunitate itxi eta baztertzaileak irekitzeko edo zabaltzeko joera. Orduan, non gaude? Uste hor gaudela. Gaude historiaren azelerazio fase izugarri baten erdian. Uste herri honen historian ere bestelako azelerazio fase batzuk izan dira. 19. mendean azelerazio fasera ekarri zuen karlistaren karlista gerra ekarri zituen, 20. mendearen hasietan ekarri zuen, PNV-ren sorrera, ondoren ekarri zuen ere etaren sorrerarekin altzatasun berri bat, eta bagaude nahi bada azelerazio fase berri baten kontestuan. Eta beraz, momentu honetako erabaki horra da, aipatzen duen ataka hori resolbitzeko gune dugun termino horietan. Eta berriro, nire ustez, azpimarratzen dut ideia bat, eta hau Salvador Cardusek aipatu du, esan du momentu batean, etorkizuneko proiektuetan egingo dugu top. Etorkizuna egingo dugu top. Eta horri lotuta, sarren handia badauka esaldi bat, eta da, Euskal Nazioa izango bada, etorkizuneko proiektu bat imaginatu eta erekiko duelako izango. Eta uste hor gaudela, alegia. Uste bagaudela eraberritze aro batean, uste Argine eta Amaiur dela adibide, diskurso berriak eta vektore berriak gehitzen ari diela, eta gehitzen ari diela gainera nahi bada orain arteko abertzaletasun hori zabaltzearen perspektibatik. Alegia, orain arte, ereki dugun abertzaletasuna funtzionatu duen arren, eta gauza asko izan dituen arren, ikusten den bezala identitate eta persona batuentzat partxiegia izan da agian, eta ona izan den bezala, nolabait ertxia ere izan da, puntu arte, eta beraz, gaude momentuetan non abertzaletasun hori zabaldu dezakegun eta kapatz izan gaitezken identitate, borroka, ikuspegi, diskurso berriak ere integratzeko. Eta hori, hirugarren galderan pixkat esako dut. Eta azken galdera bat egingo dizuet, Maili, agian ardura asko jarriko dizute galdera honetan ez, etorkizunari begira, bai, epertain zein duzean, zuen belaunaldiak, zein elementutan oinarrituko du Euskal Nazioarekiko atxikimendua? Uste dut ez noala ezer berririk esatera, esan ez dotenik esatera, baina nik uste dut egoera honetan, lehen esan dako krisi sistemiko katastrofismo honen aurrian, Euskal Herria bizigarri irudikatu aldaren elementu oro izan aldala atxikimendurako elementu bat, eta hor fokoa jarriko nuke alde batetik esan bezala feminismoan, ekologismoan edo etorkizuneko proiektu bat irudikatzeko gaitasuna dakaten mugimendu horietan edo oin indarra daken horietan, uste dutelako Euskal Herria irudikatzeko beste modu bat planteatu dezaketela eta izan aldirela motivaziorako edo iturri. Bestetik, jarriko nuke arreta ongizatean, komunitatea eta politika publiko sendo horiek lortu bat duten atxikimenduan, uste dutelako hori dela katastrofismo hori aurre egiteko helduleku bat, eta politika publiko esaten izenean ez nahi soilikari, etxe bizitza, ez osasunaz eta enpleguaz hori oinarri hartuta, noski, baina hizkuntza politikak ere behar ditugu, kultura eta hizkuntza kontuan hartuko dituzten politika publikoak, eta horiek ere uste dut atxikimendurako elementu bat izan daitezkela. Eta gero amaitu horretik, bai Xabierrek esan duenaren arira, eta uste dut
kontu zibila garraela, arriskua duen gainean jartearen, uste dut aukera bat dela, gure belaunaldian, Euskal Naziorekiko atxikimendua eskuin muturretik eraikitzearena. Eta uste dela aukera bat ezin duguna baztertu, presente dut behar duguna erabakiak hartzerakoan eta proiektuak eraikitzerakoan. Eta uste dut oraingoz badela nahiko indar reakzioiei erantzuteko eta badugula nahiko baliabide Euskal Herria, baina gertaliteken zerbait dela. Eta listo, ez dakitze egin. Nahikoa. Argine, baita ere etorkizunari begira, ez? Aniztasun kulturalen ikuspuntutik, nola irudikatzen duzu Euskal Nortasunak etorkizunan izango dituen ezaugarriak? Oso galdera zaila da. Eta ezin izan dut ez da asko sakondu ez ditudalako ez dakit kapazidadeak edo amets egiteko kapazidadeak igual, utopia horretatik. Baina bai imaginatzen dut, kulturalki anitza izango den Euskal Herri batean Euskal Nortasunak kohesioa emango diguena irudikatzen dut. Horrela pentsatzen dut. Amankomuneko hizkuntza batean bizitzen, gure tradizio kulturalak mantentzen, adibidez, gure Asier eta Biok auzo berdinetik gatoz, da auzo Gasteizen, auzo gazte bat, pasaden urtean, batean eta baseetatik Halloween festa bat egintzena. Halloween, Amerikako Halloweena gure auzoan. Hori ikusita, jai batzordekoek buelta bat eman diote aurtenerako eta aurten gau beltzako festivala eginda aste osoa. Eta auzo osoa Halloween horretan parte hartu zuena, gau beltzako festivalean parte hartu dute euskal tradizio kulturala mantentzeko eta parte hartzeko. Jatorriak direla, itxura fisikoak direla. Orduan bai ikusten dut hori, Euskal Nortasuna kohesioa emango digula nolabait kulturarte anitz horretan. Ikusten ditut benetazko mehatxu bezala eta uste inguruetan asko hitz egin dela honi buruz, baina azpimarratzearen kapitalismoa. Euskal Nortasunaren mehatxuak dira kapitalismoa, materialismoa, individualismoa, heteropatriarkatasuna, matxismoa, mugikorra eta barrekoak. Hauek dira benetan dena suntzitzeko eta oso azkar suntzitzeko kapaza den sua. Eskerrik asko, nekin ezin galdera errezak, eta Zabi, azken galdera, aurreko belaunaldiek ezarritako vektore identitarioetan gabiltza oraindik edo zintzuk ustuz izan beharko luketela vektore identitate edo etorkizuneko nortasun nazio atxikimendu hori giratu beharko luketen vektore bariak. Nik horren aipatu dut, nik uste daudela trantsizio momentu batean, daudela nahi bada aurreko belaunaldiek gatzuten abertzaletasun ziklo oso baten ondarretan, eta aldi berean uste dagoeneko ari direla euskal abertzaletasunaren baitan paradigma edo doktore berriak operatzen, eta uste bai eta Arginen baina beto azaldu dutela horiek sekretako batzuk eta zeintzuk duten. Hori esan da nik nahiko nuke eraberritze beharra bera justifikatu batetik eta bestetik planteatu eraberritze hori nahiko vektore berri zeintzu diren eta nondik ustez pasa beharko irateko. Eta berriz noa, nire ustez gaude trantsizio momentu batean, uste jakina dela munduan gauza izugarri garatzen ari direla, Argineko antxe aipatu ditu horietariko batzuk, digitalizazioa ez daiteke bat, aldaketa demografikoa ez daiteke beste bat, asko dira
operatzen ari diren prozesuak, eta horrek nahita ez, Euskal Abertzaletasunari baldin eta jarraitu nahi baldin badu atxikimendu biltzaile izaten, hori dela bere ambizioa, ustez. Eta hala bada, zalantzari gabe, eta uste maik aipatu da lehen, uneko baldintza politiko, sozial, kultural, ekonomikoei lotu behar zaie, bai. Estela, ez du lortuko atxikimendu berriak lortzen batean. Gogoratzen naiz, hau sarri honen irakurri nion uste behin, esaten zuen berak ez, berak ez garatuko baliote, ez, 70. 80. hamarkadan, ez, euskal zineak edo bertsolaritzak ditako zenek egingo zuen aurrera, zalantzari gabe erantzungo zuen zineak, ez? Garaian bertsolaritza lotzen zitzaiolako, iraganari, ez, gune herri txiki euskaldunei eta beste, ez? Eta nola orain, ez, Kubatik itzulita konturatzen den, bertsolaritza dela nolabait zurasko euskal kulturaren barruan garapen gehien izan duen adierazpenetako bat, ez? Bakarra ez den arren. Hori zergatik izan da. Nire ustez, bertsolaritzak gaitasuna izan duelako bere kultura adierazpide horri proiektu bat emateko, etorkizuneko proiektu bat emateko, zeinan integrala, ikuspegi integrala eman dion, transmisioa, edapena, nolabait aniztasuna, mandizkiolako olako ez da batzuk, Euskareno, Salvador Cardusek aipatzen zuen hori, ez? Etorkizuneko proiektu bat eragitzeko kapaz izan delako. Beraz, nire ustez, lehenengo gauza momentu kontestu, azerazio kontestu honetan egin behar duguna da, hipotesi horretan berretxe. Euskal Abertzaletasuna daukan, ez bakarrik eraginkorren, nolabait koherentena delako, baizik eta eski eraginkorrena delako uste, ataka honetan, momentu honetan tokatzen zaiguna hori dela. Irekitasuna, nolabait, eraberritzea, aipatu den bektore berrek erakartzea abertzaletasunera, ez? Irekitasunak ez bakarrelako bere horretan xagotasuna edo gurea alde batera duztea. Eta, nolabait, txikeriak ez dakarrelako bere hortan bizirauka bermatzea. Kontrakoa, esango nuke. Momentu honetan uste posizio itxiak hartzeak ekarriko diguna da gure eriotzan edo Euskal Abertzaletasunan eriotzak gertuago izatea. Hori kontuan izan da, asmatu behar degula, etorkizuneko proiektu hori irudikatu behar degula eta asmatu egin behar dela. Hori ez dago eginda, ez dago definitu horrez, baina egin dezagun, saia irezen gutxinez hori irudikatzen. Ez da hori nondik irudikatzen da. Nire ustez batetik dago Maik eta Arginek aipatu duten hori, alegia, bektore berriak integratu behar ditugu Euskal Abertzaletasunera. Feminismoaren nik uste, Maik esan duen bezala, atzetik datorrela, eta ez, hamarkadetako ibilbidea daukala, baina nik uste olatu berri honekin, ez, presentzia handiagotu duela, zalantzari gabe etorkinen erronkari ere heldu egin behar zaio, eta prozesu horri bide eman behar diogu, erronka ekologiko hor daukagu, esan den bezala erronka kohesioaren erronka, ez, edo erronka sozioekonomikoa ere hor daukagu, bermatzea bizitza duinak ere, hori ere abertzaletasuna da, bizitza duinak bermatzea ere abertzaletasuna da, ez? Lehenengoa hori da. Bigarren ikuste dut, mantendu behar ditugula, ez? Gure nazioa txikoin beroturiko gure elementu horiek presentzia izan dezaten, aipatu da, ez? Euskararen presentzia, euskal kulturaren indartzea, uste jarri horrek indarra hartu behar du, indartu egin behar degula, eta hirugarrenik hemen aipatu da, baina uste azkenatu behar dela, botere politikoa. Botere politikoa, ezinbestekoa zegu, prozesu honetan, abertzaletasunak aurrera egingo baldin badu, botere politikoa eskuratzea. Uste hau askotan ez da izan dugu gure artean, askotan izan dugu iritzi diferenteak egon izan dira, eta nik ere masterra egin honen eta beste asko ez da genuen, ez? Gaur egun, nolabait, abertzaletasunak ezinbestekoa du, estatu egiturak nolabait eskuratzea, eta gehiago esango dut, eske, zalantzari gabe, estatu bat izateko, nolabait, arrazoi anitzak egongo dira eta bilatu behar dira, eta nire independentismoak behar dituela, arrazoi sozialak inkorporatu beste, baina abertzaletasuna izan da, ez den jarraituko du, independentzia nahi izateko arrazoi nagusia. Orduan, esan nahi duana da, abertzaletasuna eta independentismoa elkar ulertzak kondenatuta daude eta elkar ulertu behar izate horretan guk ere josi egin behar ditugu eta asmatu dugu ondo josten. Eta uste ondo joste horretan, hau Azurmendi irakurri nion behin, hori ez dela besterik abertzaletasuna nolabait elementu horiekin batzea baino, alegia, zergatik ez egin abertzaletasun bat feminista, zergatik ez egin abertzaletasun bat sozialki aurreratua, eskubide sozialak erantuko dituna, zergatik ez abertzaletasun bat egin
euskara erdigunean izango duen, hizkuntza gutxituak bere gain sartuko dituen. Hori da erronka, hori dela erronka eta hortan asmatu da. Eskerrik asko. Bueno, 4 minutu ditugu. Galderaren bat, hausnarketa txikiren bat. Esan nahi nuke, nik daukat pertzepzio orokor bat gai hauen inguruan boterea dinen, botere politikoa, akademikoa eta guzti horren inguruan hausnartzen, lanean, politikak aurrera eramaten dagoen jende asko pertsona nagusiak direla, ehuneko handi batean gizonak, ez digitalak, eta etorkizun batean pentsatzen ari bagara, justu katastrofea, ez ulertu baino dino. Egungo gazteak, adibidez, erabat digitalak dira, politikak aurrera eramaten dituztenak iragana hartzen dute, oinarritzat, eta hemen etorkizunera begiratu behar dugula. Eta asko kezkatzen nau hori, egungo gazteek guztiz digitalak, sare sozialetan, behar dituztela erreferenteak, eta ez dakit, botere lekuetatik ez ote den oso urrun mundu horretatik. Ez dakit, azaldu zen. Hori irakaskuntzan ere oso ongi ikusten da. Irakasle nagusiek ez dute ulertzen zergatik ikasleek ez duten materia hori gustoko edo beste komunikatzeko modu bat daukate eta irakasleek ez dute ulertzen. Orduan, arrakala handi bat dago nik uste dut gazte eta orain botere daukatzen horien artean, ez? Eta hori lurreratu behar dugu berandu baino lehen. Eta adibide asko daude, baina adibidez musikarekin, naziotasuna gazteengana asko, atxikimendu hori musikarekin asko hurbiltzen ari da, ez? Futbolarekin ez dirudi, baina ni adibidez atletiken adibidea daukat, baina ulertzen dut ere berdin gertatzen dela beste zelaietan, nire semeak eta orain hasi dira euskaraz kantatzen herriak mailan daudelako. Orain arte ez zuten euskaraz kantatzen, orain arte, beste sentimentu bat zeukaten, ez? Orduan, uste dut, bi mundu horien arteko lotura lehenbailen lortu bat dugula, ez baita erresa baina. Uste dute, belaunaldiaren kontua hori asko komentatu ditugu jardunaldia antolatzerakoan, hori delako lantzen ibili garen hipotesi nagusienetariko bat, Hora, zelan belaunaldi arrakala bat daukagu nazio atzakimendu eta euskal nazioa ulertzeko moduetan, Eta ni sentsazioa daukat aurreko mailak eta mail honek desberdintasun hori oso agerian utzi egin dutela, Eta baita ere, belaunaldi aniztasun hau, kontutan izan behar dugula, Belaunaldi arrakala eta aniztasun hau kontutan izan behar dugula, eta baita ere, belaunaldi buruz hitz egiten dugunean, botere harremanei buruz hitz egiten dugu ere, belaunaldi bat dugulako, segun ze adinak daudelako botere gunetan, eta segun ze adin ez dauden botere gunetan, hori ez da zer berria, ezta? Baina, ni uste dut oso grafiko izan dela, Eta diskurtsoak oso desberdinak izan direla, eta horrek baita ere mai gaineratu duela zelan nazioaren atxekimendua eta euskal nazioa ulertzeko eta zeri ematen zaion garrantzia eta zeri ez zaion hainbeste garrantzi ematen, zitu ikustu ez dela honek ez dio garrantzi ematen honek ematen dio garrantziaz, baizik eta vektore okarri indar gehiago eta zein gutxiago, edo zen erlatibizatu daitekeen, auzu jardunalde honetan argi eta garbi gelditu dela, Eta horri lotuko nioke, Asierrek mahai gainean jarri dugun grafiko horri, piramidearena, Eta baita ere masa kritikoa, gazte gutxi dago. Eta gazte gutxi horien artean,
Claro, portzentai oso handi bat, jatorri atzerritarra daukate, edo bertan jaietako euskal gazteak dira familia migratzaileetan hasi izan direnak. Hor, gutxienez, hartzen baldin baditugu EAEko datuak, eta datuak jartzeagatik, 30 eta 34 urte bitarteko adintartean, 30 eta 34 urte bitarteko adintartean, jatorri atzerritarreko pertsonak 30% dira. Orain, 2023an. Joaten baldin bagara gazteagotara, jatorri atzerritarra txikiago izango da, zergatik, familia ja bertan jaiotako gazteak direlako. Baina anistak, beraien erreferente, beraien sozializazioa eta dena familia migratzaile batean eman da. Orduan, belaunaldi, piramide horretan, piramide horrek asko esaten digu, ez? Eta asko esaten digu, non dagoen anistasun hori, non ez dagoen anistasun hori, eta noski, anistasunean bizitzen, bere egunerokotasunean, anistasunean bizi den gazte batek ikuspuntu bat dauka bere bizitza, eta beraien erreferente batzuk direlako, eta pertsona nagusiago bat, non anistasun horretan bizitzen ez dena, normala den ez ere bai, ikuspuntu desberdin batzuk ditu ere bai, ez? Eta orduan, horregatik, hasieran eta ja bukatzeko, jardunaldi hau aztertzen edo antolatzen geundenean, hasieran pentsatzen migrazioaren gaia bakarrik ekarri nahi genuen, baina gero ekarri genuen baita ere hasi ginen pentsatzen eraldaketa demografikoarena. Zetik ikusten genuen zelan belaunaldiak gero eta gehiago azaltzen duen. ¿Me permitís una intervención? Con lo que he entendido, me han aparecido muchas preguntas, con lo que no he entendido aún más. Más preguntas, pero hay cuestiones brevísimas, digamos, formuladas como cuestión. Me gusta mucho una formulación del antropólogo Manuel Delgado, que dice que no deberíamos exigir el derecho a la diferencia, sino el derecho a la indiferencia. En una sociedad avanzada, lo que es importante es no tener que dar cuenta de tus particularidades, de si eres católico, o musulmán, o hombre, o mujer, o lo que sea. Esa idea me parece muy interesante. Lo que pasa es que él lo deja ahí. Yo creo que lo que garantiza ese derecho a la indiferencia es la nación, es que eso se produzca dentro de un marco cultural y político concreto, porque si no, no sabemos exactamente dónde se produciría. Pero pienso que muchas de las cosas que han dicho, la cuestión esa de la indiferencia obliga a un cambio de perspectiva, ¿no? Porque ponemos mucho el acento en la diferencia y quizás lo que sería conveniente sería ese derecho a que no me pregunten lo que soy o lo que dejo de ser o lo que pienso. La segunda cuestión es, pero lo dejo como interrogante, ya no sé. La segunda cuestión es que, claro, a mí también me suena muy bien eso de ser tolerantes, inclusivos, pero sin límite. Es decir, la tolerancia y la inclusividad lo incluye todo. También los que piensan que si tienes un hijo homosexual es legítimo echarlo de casa, o ahí ya no. ¿Y dónde ponemos esos límites? ¿Dónde está el límite de la tolerancia? La tolerancia, desde mi punto de vista, es una actitud condescendiente, autoritaria, siempre tolera el que está arriba, ¿no? El de abajo aguanta, ¿no? Entonces, el término tolerancia siempre me ha resultado muy incómodo por esa dimensión, digamos, condescendiente, ¿no? Autoritaria. Y fijaros, lo digo vinculado a la cuestión del vínculo. Si en Naciometroa resulta que entre los elementos de identificación resulta que el último lugar lo ocupa el compromiso cívico, ahí tenemos un problema, desde mi punto de vista. Digamos, porque está bien que seamos tolerantes, inclusivos y todo lo que queráis, tiene un problema, que igual resulta que el Estado es más inclusivo y más tolerante que nuestro gobierno, ¿no? Entonces, ¿por qué ser nacionalista, no? ¿Por qué querer
un Estado si resulta que el vecino es mejor, ¿no? O va más allá, pero otras cosas porque tiene más recursos. Pero me ha preocupado, y yo creo que es lo mismo en Cataluña, que resulte que el compromiso cívico no ocupe un lugar preferente a la hora de identificarnos como miembros de una comunidad. Perdonad, me enrollo mucho, pero me quedan muchas cosas ahí apuntadas. Tú hablabas del nacionalismo abierto. Yo creo que en Cataluña al menos y en el País Vasco siempre hemos tenido claro que se trataba mayoritariamente, siempre ha habido alguna excepción, de un nacionalismo cívico, un nacionalismo abierto porque no es ni etnicista ni nada de esas cosas, pero yo creo que alguna de las cosas al menos que he entendido, el problema es que el nacionalismo de Estado es invisible pero no es cívico. Nos enfrentamos a un nacionalismo que no tiene nada de cívico, sino que ese sí que es un nacionalismo, digamos, esencialista, que no es lo nuestro. Pero, y vuelvo a la cuestión de antes, ¿no? De alguna manera habría que caracterizar ese nacionalismo cívico. O si es porque sea feminista, anticapitalista, antimachista, digamos, le falta algo, ¿no? Porque eso lo puede tener cualquiera, ¿no? Y si hay alguna diferencia específica, habría que ver qué es lo que ofrecemos como nacionalistas o como soberanistas, me da igual la palabra, qué es lo que ofrecemos de más, digamos, qué es lo que aportamos de más que no aporten las otras propuestas. Yo tengo una palabra muy antipática y yo digo que es la dignidad nacional. Al final, si quiero la independencia de mi país es por una cuestión de dignidad nacional. Lo demás, por supuesto, pero ¿qué es ese plus? Una cuestión de dignidad nacional, de poder expresarse como comunidad ante el mundo, ante cualquiera. Pero hablar, ya entiendo, de dignidad, una palabra algo antipática y nacional, que también se las trae, grandes esas tres cuestiones. Laburrean beti gauza, luko. A ber, igual erantzun gabe bigarrenetik hasiko naiz, aipatzen denean tolerantziarena eta zer tolerantzu zer ez, eta noño bai eta noño ez, nik uste herri bat eta prozesu, herri baten nolabait esango nuke eskubide sozialak eta gutxiengo sozial demokratikoiek ez dira gutxik ikasten. Nahi dut, Euskal Herrian, zorionez ere, borroka nazionalekin batera, eraiki da ere bai jendarte bat, hainbat balore eta hainbat gutxieneko eskubide lortu dituena. Eta adibidez ez, zuk aipatu dezun adibide hori lehen esan dezu ez, gela batean 150 uste baldin badu bere semea homosexuala delako etxetik bota behar duela hori ondo dago? Ez, eski ez ez. Herri honetan, LGBT borroka bat egon delako eta babestu ditulako eskubide batzuk, eta zalantzari gabe eskubide horiek bermatzen jarraitu behar dira. Orduan, soluzio zein da, LGBT borroka gehiago. Eta feminismo gehiago. Hori da soluzioa, ez da nolabait kontrakoa baizik, eta feminismo gehiago eta LGBT borroka gehiago. Hori da nire ustez alternatibaz. Hori batetik. Eta gero, azkenekoa esaten zenunarekin ere, beste, niri iruditzen zait, zalantzari gabe, nik aipatzen ditun, nik gaur etorren naiz, batez ere defendatzea hipotezioa, da bizen, irekitasunarena eta eraberritzaena, eta horretik errepikatu inbeste aldiz elementu berriena, baina zalantzari gabe guk eskaini dezakegun diferentziala, aipatzen duzu, normaltasun nazionala ditu diozu, baina izan daiteke euskera zalantzari gabe, hizkuntza bat daukagu, eta gainera gurea propioarena, eta horrek ematen duen mundu ikuskera, eta beste ez, eta komunidade bat ematen du horrekin batera. Zalantzari gabe hori ere bada, ni horrekin bat dut. Labur. Oso labur proposamen bat egiteko da, hau amaitzen denez, eta niri behintzat erantzun baino galdera gehiago gelditzen zaizkizu. Eta benetan interesgarria izan da guztia, baina hainbat elementu sakondu beharra dago,
nik kezka handiz entzun diot alde egin du orain, baina Pako Soduperi esaten arrazoi osoz Bilbori ez dario euskara. Hori larria da. Bilbo bizigaren ontza behintzat urte luzeetan, da kriston ahalegina egiten euskara bere tokia izan dezan. Orduan, claro, horren aurrean ikusten dut, 100.000 euskaldun Bilbon. Bueno, da. Hor arazo bat daukagu. Arazoa da gure borondatea edo arazoa da botere arazo bat, ezta? Eta orduan, Salvador Cardosi eskertu behar diot, utzi dituen galdera irekiak, eta utzi duen hipotesi bat hitzaldiaren amaieran esaten birformulatu behar dugu proposamen bat nazionala, nazioarentzat proposamen bat, bai katalana, bai euskaldunok, baina tamalez ez du astirik izan garatzeko. Orain ideia batzuk eman ditu duintasun nazionala. Ez da hitz harina, oso larria da. Nik sugerentzia bat egingo nioke Telesforo Monzon elkarteari edo laborategiari. Salvador Carduz gonbidatzea hitzaldi zabalago bat egitera, ze ni behintzat gogo horrekin da premia horrekin gelditzen naiz. Uste dut, hilabete luzeetan landu duela gai hori unibertsitate batean, atzerrian, hainbat emaitza teoriko-praktiko ditu, katalana da, horrek esan nahi duen guztiarekin, eta uste dut euskaldunok Kataluniara eta Kataluniako zientzia sozialetara askoz gehiago begiratu beharko genukera. Proposamen apala da, ez dakit nori zuzendu behar dion, hori behar da. Hor uste dut da, eskerrik asko. Gaurkoa oso interesgarria, eta ia Bilbori euskara gehiago darion hemendik gaurre. Bueno, eskerrik asko Goiza gurekin parteka txagatik eta naziometroa jarraitzen.